Gaurko programantan lau mutil ditugu. Gure gaurko neskalagun gaia, konkistatzen saiatuko direnak. Bueno, Xilak bere buru aurkeztezan utz dezagun. Ongi etorri, Nextera! Ni zeila naiz, baina latoki deitzen didate, leku guztietara, idazten naizelako. Txikila gustatzen zezkit, porruak eta tentazio irlak. Nire abeslari gustokoenak Batjan eta Marlukas dira. Niretzat mutiko ideala altua, beltzarana, kani, futbolaria, indartsua eta aberatsa izan behar du. Eta gainera, meguin egitea oso beharrezkoa da. Orain, parteidek beren buru aurkez dezatela. Kaixo, ni Eusebio naiz eta betidanik jolastu dut sakera, baina oraindik ez dut nire ergina aurkitu. Nire ergina izan naizara. Kaixo, ni Will Jackson naiz. Ikusiko duzu norden Eaglesen kapitaina. Touchdown bat egingo dizut. Bueno, ni nire idolo bezala Cristiano Ronaldo gol bat sartuko dizut. Ziui! Nire dragoi bolak erakutsiko dizkizut. Bueno, chavales, zer moduz, nola uste duzute jango direla zitak? Ni ontarako jaio nintzen. Ni irabaziko dut, eta haiekasa eramango dut jipetan. Ez dut hori uste izan ere, nik beti irabazten dut, eta Jessikarekin bezala, irabaziko dut. Nik ez dut asko irabazten, baina nire amak esan dit gaur irabazia dudala. Az gaitezen lehenengo lehiakidearekin. Eso, nola ditzen zara? Son Goku. Baina, Son Goku, nola hori ez da txinatarren gauza bat? Zer? Ni Son Goku naiz, munduko saiarik indartsuena. Baina beretan horrela duzu izena. Nire gurasoek Javier jarri zidaten, baina ni benetan Son Goku naiz. Bueno, zuko nahi duzuna. Baina Son Goku bazara, transformatu. Ados. Bale, baina zentzua duen zerbait egin dezakezu? Bai, kanta dezaket, bai. Guazen lagunok, amets betean. Dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, nongo zuloan. Nahikoa da, Dagoen altxorri. Next. Badirudi doinu horrek ez duela gehiageli lioratu. Ea nola kantatzen duen urrengoak. Kaixo, zer moduz, guapa? Ni handotazu? Cristian? Cristian? Bueno, Cristian, eta zuk zer duzu gustoko? Nik gustoko dut Cristiano ez, Madrilla, CR7, Siwi, el comandante, Mr. Champions. Bueno, Cristian, eta zuk nongoa zara? Bueno, ni baiekeseko naiz ez. Baina hori ez da zorrizkutsua. Bueno, bai, baina nire fisikoarekin ez diot berdurra eserri. Bueno, ikusten dut, futbola gustatzen zaizula ez? Hori zen dizu hori nola dakizu? Bueno, baina bai, gustatzen zaitzergatik. Bueno, gustatzen bazaizu? Toke batzuk egin. Baina. Next. Bai, Vale. Toke hoiek ez dute bere bihotzean jo. Urrengorenak nahiago izango ditu? Kaixo, Kaixo, zer moduz? ez inobe. Posten naiz. Sakera jolastu nahi duzu. Bale, zure trebetasunak ikusi nahi ditut. Vale. Sake mate. Baina nola? Beraz, musu bat emango didazu, ezta? Next. Mugimendu hoiek Sheilaren iesa bezain bizkorrak izan dira. Ez dio ies egiten datorrenari. Kaixo, ni Will Jackson naiz, baina Jackson deina zazu. Kaixo, zer moduz, nuseila naiz. Ba, oso ondo nago, baby. Ikusten dut pertsona kirolaria zarela. Bai, bueno, Amerikar futbolaren jokalari profesionala naiz. Eta ze taldean jolasten duzu, Jackson? Ba, Eaglesetan jolasten dut. Hoberena da. Beno, zuk esaten duzun bezain ona bazara, harrapatu baloia. Barkatu, ondo zaude?
Nola next? Eagleseko izateak ez dio balio izan touchdowna markatzeko. Orain, ikus dezagun norekin geldituko den. Kiok nahiko jatorrak zarete, baina batzuk besteak baino gehiago. Christian flipatu bat da, Jackson berri, Son Goku usain arrarra du. Eusebiotik asko ditu eta oso arrarra da. Bueno, oso ondo egin duzue, baina ez arete ni bezala. Barkatu. Ez, ni Eusebioekin geratuko naiz. Baina nola? Benetan nahiago duzu pringatu hori ni baino? Eske flipatzen dut.